Gatozen orain, lehenengo hirukote hortako hirugarren alderdira. Jarrerak, motivazioak, atxikimendua, izen ezberdinak erabili izan dira, azkenean, alderdi subjektiboa neurtzeko. Esan beharrik ez dago alderdi hori ere funtsezkoa dela. Hizkuntza baten osasuna eta aurrera begira izan ditzaken perspektibak ezagutzeko, funtsezko alderdia da, hiztunek hizkuntzarekiko lotura positibo bat izatea, ezta? Askotan gainera hizkuntza gutxituetan gertatzen dena aurkakoa baita. Hizkuntzak posizio minorizatua hartzearekin batera eta horren atzean egon diren prozesu historikoekin batera ez da arraroa izaten aurkakoa, hiztunak norbere hizkuntzarekiko autogorroto eta mespretxu sentimentuak garatzea eta norbere hizkuntza horretatik urrundu nahi izatea, ezta. Honi buruz ze esan, lerroburutik hasita, guri behintzat ikuspegia bat ere zegu, hizkuntzarekiko jarrera eta motivazioa edo hizkuntzarekiko atxikimendua da gure indargune nagusia. Zergatik diogu hau? Hau lotzen da hasteko eta gure argumentazioan hori da ildo nagusia. Lehen ikusitakoaren arabera, euskaldunok eroso zaiguna, baino gehiago erabiltzen badugu euskera, eta hizkuntza gaitasunak ezartzen duen zorurako daukagun erabilera maila handia baldin bada, hori esplikatzeko, hori azaltzeko, ez dago beste modurik honakoa baino. Zergatik dago erabilera handiagoa hori ezagutzaren zorua jartzen duena baino, badagoelako nahi bat, badagoelako gogo bat, euskaldun izan nahi bat, edo euskararen komunitateak aurrera egin nahi bat, portaeretan eragiten duena. Eta naizetan eri errezagoa zaidan, egoera hontan edo testuinguru hontan erderaz egitea, euskarara jotzen du. Zergatik, euskararekin aurrera egin nahi dudalako. Jarrera, motivazio, atxikimendu positiboa daukadalako. Gure ustez ez dago bestela gaitasunaren da erabileraren arteko alde hori azaltzeko modurik. Esan behar da gainera, Euskal Herrian egin izan diren jarrerak, motivazioak aztertzeko egin izan diren lanetan orokorrean ondorioa ere hori izan hori dela. Euskaldunen komunitatea behintzat, lotura estua eta positiboa du oroar hizkuntzarekin. Hori bai gaiak kuantitatiboki aztertu izan denean, inkesta soziolinguistikoan adibidez, argia da euskararen aldeko iritzien eta jarreren pisua, bereziki euskaldunen alorrean, eta bai gaia ikuspegi kualitatiboz landu izan denean ere. Euskal Herriko errealitatearen eta gure historia garaikidearen bilakaerak ere hortara garamatza. Hemen sortu izan den euskararen hizkuntzaren aldeko mugimendu sozial izugarria, beste toki gehienekin alderatuta, ezin da ulertu alderdi subjektiboa kontuan hartu gabe. Hemen herri izan nahiak, euskaldun izan nahi horrek, pisu handia eta erabakigarria izan du gure historian. Honek ez du esan nahi, eta aipatzera mugatuko gera, alderdi subjektiboetan dena euskararen aldekoa denik, inundik inora. Eta are gehiago, badaude hainbat alderdi pentsatzera eramaten gaitunak, alderdi subjektiboen alor batzuk ahultzen ari direla, azkeneko urteotan, besteak beste hizkuntzaren gaiak lotura du nazio sentimenduekin, eta nahiko argia dirudi inkestei begiratuta eta bestelako gertaera sozialei begiratuta ere, naziotasun sentimentu horretan ahultze bat bizi izan dugula azken urteotan, adibidez. Edo, hautematei buruz ari bagera, galdetuko bagenu gaur egun zein dan hizkuntza kontuetan diskriminatua eta zeinez, edo zein dan diskriminatzailea eta zeinez, seguraski dagoen iritzi multzoa, ez litzake guztiz positiboa izango, ezta? Zalantzarik gabe mundu hori hor dago eta funtsezkoa da alderdi hortan sakontzea eta alderdi horiek norabide egokian jartzea hizkuntza biziberritzeko prozesuan aurrera egin nahi badugu. Oinarrizko krokiz horretan guri ateratzen zaiguna da
hori. Hemen ikusten dugu, hizkuntza gaitasunean gaudela bereziki ahul, erabileran gaudela hobeto, daukagun gaitasunerako dagoen erabilera maila handia dela, eta hori posible dela, badaugolako herri hontan euskararen aldeko sentimendu eta jarrera indartsu bat. Hori da oinarrizko krokisa. Hau pixka bat badator orain arte zabaldu izan den ikuspegi baten beste norabidean, ezta? Eta horri buruzko gogoetatxo bat jarraian. Azkeneko 10 aldietan, esan bezala, gurean asko nagusite duen ikuspegi izan da, lehen aritu gera hontaz, hizkuntza gaitasuna dago indartsu, euskaldunak desente geralako, hori da gure indargunea, eta ahulago gaude erabileran. Eta ahuldade erabileran omen zegoen ahuldade hori azaltzeko batzuk, soziolinguistikan edo hizkuntz politikan edo euskalgintzan batzuk hori azaltzen zuten alderdi motivazionalen bidez. Hau da, hizkuntza gaitasunean indartsu xamar gaude, erabilera dagoen hizkuntza gaitasunerako erabileran daukagu arazoa, eta hori horrela da motivazioak failatzen duelako. Hau da, naiz eta euskaldunak gero ustez euskararen alde azaldu, ez dakiten korrika dagoenean denak korrika egitera atera eta euskararen aldeko pegatina jartzeko prestegon, benetan portaera errealetan eguneroko jardunean ez dago benetako loturarik eta benetako motivaziorik euskararen alde, eta horrek eragiten du daukagun hizkuntza gaitasunerako erabilera bajoa izatea. Eskema honetan mugitu izan dira hainbat azterketa eta hainbat hausnarketa. Esan bezala guri alderantziz ateratzen zaigu, eta bai azpimarratu nahiko genuke bi gauza. Batetik, eskema hau, segurazki baliogarria izango zen gure egoerarako, 1920ko hamarkadan edo 1950ko hamarkadan. Orduan, bai zegoen hizkuntza gaitasunerako segurazki bazegoen isuri bat erderara joatzeko, bazegoen erdera, gaztelania hegoaldean da frantsesa iparraldean zen aurrera biderako hizkuntza, euskaldunen zati batean behintzat bazegoen hortarako joera bat, ezta? Eta eroso zaiguna baino gehiago erabiltzen dugu erdera, ez? Nahiz eta oso ondo jakin erderaz jakinez erderara jotzen dugu, horrek ez dakit, handitu egingo gaituelakoan edo, hemendik pasatu gera, eta hau da segurazki hizkuntza gutxitu gehienen urrenkera prototipikoa, nola baita esateko, baina gaur egun ez gaude hor. Gaur egun ez gaude hor, eta egoera hau hobea da hau baino. Gure ustez garrantzitsua da. Zergatik diogu egoera hau hobea dela hau baino? Egoera honek nahita ez, egoera hau denboran luzatu ezkero, honek berez hizkuntza heriotza dakarrelako. Zergatik diogu hau? Hizkuntza gaitasunean maila bat baldin badaukagu, eta daukagun hizkuntza gaitasunerako erabilera bajoa baldin bada, hau da, eroso zaiguna baino gutxiago erabiltzen badugu euskera, demagun, ezta? Berez, gure hizkuntza gaitasunaren mailak ekarriko lukeen erabilera baino baxuagoa baldin badaukagu, horrek denborarekin ekarriko duena, zalantzari gabe izango da, gutxiago erabiltzen dudenez, erdal gaitasuna garatu eta euskerazko gaitasuna ahuldu, beraz, handik urte batzutara, egongo da gaitasunean jetxiera bat, eta horrek ekarriko du erabileran ere bera egitea, eta abar. Eskema honetan, gure komunitateak ez luke etorkizunik. Hizkuntza heriotza nahitaezko bukaera. Ikuspegi berri honek badauka hasierako depresio aldia, nola baita esateko, ez da, deskubritzen dugunean, hizkuntza gaitasunean ze ahul gauden. 10 ez daki euskeraz, ia ez da gelditzen euskaldun utxik, eta elebidunen artean gehiago dira erderaz errezago egiten dutenak, euskeraz errezago egiten dutenak baino, ez da. Edo laburpen datu bezala, euskeraz errezago egiten dutenak 108 dira, 210.000 iztun. Ahuldade handia erakusten du horrek, eta hori ez da zera atsegina. Baina era berean honek erakusten diguna da, irudi honek erakusten diguna, dagoen maila hortarako erabilera handia da, eta hori bakarrik azaldu daiteke badagoelako aurrera egin nahi indartsu bat. Segurazki hizkuntza gutxituetan
hainoikoa ez dena. Eta bizinai horrek bai irekitzen duela atea, bai hizkuntz indar berritze prozesu baterako. Eta positiboan jarrita, erabilera hizkuntza gaitasuna baino handiagoa baldin bada, horrek ere hori iraunkortuko balitz eta belaunaldi artean positiboki eragingo balu, horrek ekarriko luke erabilera ere handiago izateak hizkuntza gaitasuna ere handitzea denborarekin, ez da. Eta horrek atea ireki dezake hizkuntzaren indar berritze prozesu bati.